Ikasturteari laster emongo diote hasiera Bermeoko irakurleen txokoak eta antzerki tailerrak, beti ere indarrean dauden segurtasun eta osasun neurriak beteko dituzte. Xetasunak eman dituzte prentzaurrean Kepa Zumeta Bermeoko euskera zinegotziak, Maite Zarate euskara teknikariak, Arrate Egaina Bermeoko irakurleen txokoko dinamizatzaileak eta Bermeoko antzerki tailerreko zuzendari den Jonander Urrestik. Irakurleen txokue Bermeoko udal liburutegi zegaz batera antolatuten da, eta jarraituten dauzen helburuen artien batez bedauz bi. Bat izango zan irakurletza sustatutie, eta bigarrena izango zan euskera zidazten daben idazliek eta euskerara itzulita dauzen nazioarteko autorien lanak ezagututie. Zentzu honetan, literaturan interesadakoien pertsonak batzen diez hilien behin, eta euskara zidatxitako liburu ezberdineri buruz berba itzen da hoie. Konkretamente, hilien hirugarren eguenatan izaten da, eta 6:30-tik 8:00-etara izaten diez honek zaiuek. Aurten be, Arrate Gaina idazlie izango dugu dinamizatzaile modure, eskerrik asko Arrate. Eta komenta bai jentieri doaineko saioek diezela. Bertan liburutegi zen apunteten da, eta enboten dotzue urrengoko saiorako liburu ez jasoten da bertan liburutegi zen. Hileko dinamikez gain, aparte, bebai eitzen diez, solasaldizek antolatuten diez, idazliekaz, liburuen idazliekaz eurekaz, ez da. Aurten, maietzerako programata egon zan solasaldizek, COVID-a dalata, esan burutu, bai errekupera enju. Orduen, aurten izango da, iraiak 26-en, eta konbidatu modure, ez da, egongo da, Azele Luzarraga, idazle bilbotarra, eta beran liburu ingo dauena apurbete komenta izango da Gezurra odoletan. Urrengoko datak, gero izango diez urrizen 22-en eta esandako moduen hileko 3. Eguen guztizetan. Maizetxe arte. Gero, antzerki tailerrei dagokizenez, helburuek anitzeti ez, besteak beste, egongo zan kultura lorreko euskerazko sorkuntza lanari bidie emotie, eta bestalde batetik, ikasliek antzesteko beharrezko dabezan gaitasun funtsezkuenak eskuratutie. Besteak beste, adibidez, gorputza adierazpena, gorputza espazioan, ahotsa adierazpena, improvisazioa, pertsonaiak, talde zein bakarkako sormena, eta adibidez, esena ezberdinek. Beraz, orduen, noreri zuzenduta dauze antzerki tailerrak, antzerki gintzan interesadakoien, eta edo komunikazio gaitasunek landu nahi dagoazan 16 urtetik gorako edo nontzat. Aurten be, Jonander Urresti daku tailerrone zuzendari, bera izateze aktorie da, ebaitze be, zuzendarize, eta antzerki irakaslie baizta, Jonander, eskerrik asko parte hartzea itxik honetan antzerki tailerratan. Bueno, zuzendari lanak itxia gaitxik. Eguaztenero izango diez tailerrak, iraien 30-en hasitze, 7:00-etatik 9:00-etara. Interes dune matrikulie beraz buleguen egin behar izango dabie eta matrikulien prezizue 115 eurotakue izango da. Bai antzerki tailerrataz, zein irakurren txokuetaz informazio gehiago lortu nahi izan ezkero, badaku bermeeuskeraz.eus web orrialdien egitasmoak atalean eukiko guz zehaztasun guztizek. Eta beste barik, nik herritarrak anime geure kulturiegaz eta euskeriegaz zerikusi zetekoien ekintza honetan parte hartuten. Niretzako irakurle tailerra urten izango da 3. Eta posik aztenaz ikasturte hau, nahiz eta jakin, arrarotsua izango dela, eta bideak aurkituko ditugula egin behar duguna egiteko. Gurea izango da espazio bat, bereziki euskeraz irakurtzeko, baina baita euskeraz hitz egiteko ere bai, gauza komentatzeko, denon artean gauza komentatzeko ere bai, baina
beti ere euskararako espazio bat, ez da? Iaz esan nuen bezala, asko lantzen dugu alde ludikoa, horrek esan nahi du, disfrutea eta topatzen diegu liburuei eta liburuen bitartez, gure beta ematen du gure gauzak ere komentatzeko eta edozer gaiari buruz mintzo egiteko. Eta nik uste dut, primeran pasatzen dugula egia esateko, normalian bota egin behar gaituzte liburutegitik, ze hor gelditzen geha hitz eta pitz, eta askotan, etortzen da liburu zainak, eta etortze dugu, venga, ja pasada denbora, eta egia esan oso ondo pasatzen dugu. Eta besterik ez animatu, oraindik denbora dakazua apuntatzeko, liburu zerrenda oraindik ez dago itxita, Maiteren laguntzarekin osatu dugu behin-behineko bat, baina saioetan bukatzen dugu zerrenda hori osatzen, eta bueno, jendeari ere galdetzen diogu aber zer irakurri nahi duzuen, ze generoa, ze estiloa ere bai, eta bueno, nik uste denon artean oso parte hartzekoa da gure saioak, eta oso hartu eman asko egoten da, eta jende asko hitz egiten dugu asko, eta bueno, primeran pasatzen dugu, beraz, irekita dago, nahi duen erako. Bueno, antzerki eta jirrari dagokionez, esan, eguaztenetan dela, uste dut ez du lasen, zazpiretatik bederatzi ez dara, eta bueno, landuko dizen gauzeti ez, bai antzerkireko edo proposamen esteniko baterako, behar eskuti zen elementuk, ez da, komentadan moduen, ahotsa, gorputxe, talde dinamikek, eta guzti hori. Da horretaz gain, nik uste dut, garrantzitsue dela olako taier baten eta Bermeolako herri baten, bebai landukule zelan idea bat estenara eruen. Hau da, eukin proposamen bat edo intuizio bat, eta zelan operak aldauzen garatu baliabideek hori estetike, estilo eta forma ezberdinetan taularatu izeteko, eta zelan egin horrek estenan funtzionatu alizena. Zer askotan, gure buruen gauzek funtzionatzen da behi, bizi normalan, gero martxan emitzin zuzenien, ez dago zu erramintxerik, eta gu dut pentsa, bintxeta hierronek balizoko dauela piste batzuk okitzeko, lan hau egin aizeteko. Horretaz gain, arratik esan dauelez, gupe lan eitzen du jolazan bitartez, plazerran bitartez, azkenien hori da garrantzitsuena. Estenan opera goti guztora, jenti gero ikusten guztora goteko. Eta, animen jentiriz, oso ondo pasaten du, gupe bai, ez tozkui botaten, goarein urteten du, bai, ondo pasaten dugu bai, eta ganera gaur egun akun maskara honegaz, espresibia dilantzie honeño importantea da. Esango nuke bilbide luzea daukizela honek ekimen biziak, azkenengoko 10-11 urtetan gabizela amentxe biharrien arlo honetan, bebai, euskal kultura eta euskeraz sorkuntza lanari bidea emoteko, eta bestalde batetik bebai, erritarrek bebai aukeri izan daixien be, ekintza horako ludikuen bitartez, euskeriegaz gozateko eta esperientzia honek eukitzeko, ez da? Hori da, apurtzu bat bilatzen dugune honetan. Eta, bakoetxa beren helburu espezifikoak daukezen arren, hori, bisei helduten nik hoize azpimarratuko neuke. Esan behar da, irakurlen txokoari jagokonez, oso talde politia daukagula, aurten 16 lagunen gana helduko gara, era batera edo bestera, ez da gure esan, 16 lagunek parte hartuko dabela saio guztizetan. Batzuk ezin dabe etorri saio guztizetara, beste batzuk ezin dabe saioetara etorri baina liburu hartuko dabe, horret dana kontutan izan da, 16 laguneko talde bat zan daigun eukiko dugule irakurletxokoaren bueltan. Eta hori nik uste dut oso kontu garrantzitsua dela eta oso kopuru politxe dela.
liburutegian egingo dugu aurten, baina ez hirugarren pisuan egin izan dugun moduen, ze leku txiki segi geratzen jaku. Orduan, liburutegian bertan, baina beko aldean ba, leko bat atonduko dugu, ba, behar dan distantziagaz eta behar dan moduen egon alizateko. Arrateke aurreratu dau, ez daukagula ja liburu guztiek zehaztuta, 8 saio egiten doguz, eta bai daukaguz lehenengoko biziak. Orduan hori be aurreratu benka, ez da? Urrikoa izango da, Karmele Jaioren aitaren etxea, eta azaroan irakurriko dugun eta komentako dugun izango da Miren Amurizaren Basa. Duan biziak nahiko aktuala dira, pasan urteko liburua dira, eta bueno, pentsaten dugu hasiera ona potentia emango dutzagule honetxekin liburu honekin. Gero horrek abilatzen dugu bai, hortxe, bai itzulpena eta jatorrizko testuen artean, ez daiteen izan largi itzulpena, baina bueno, itzulpena be interesgarri da. Klasikoren bat be bai proposatzen da beti Arratek, ze hori be bai, bueno, ba, klasiko asko dagoz gaur egunean ja euskarara itzulita, eta ba, beti da interesgarri be bai klasikoak euskaraz irakurteko aukera ukitzea. Eta gero bilatzen dugu be bai oreka generoaren artean. Hau da, idazleak izatea ba, bai andrazkoak eta bai gizonezkoak. Eta nik txokoaren inguruan hausia izango nuke. Bueno, amaitzeko bai, azelekin daukagula zapatu honetan, hogeita zeinan, eta zapatu honetan da, ja lehenengoko saioa maiatzen egin ezana. Eta, bueno, ba, hori ez olasaldi hori izaten da, ez da izaten eguenetan eta liburutegian, normalen egiten duguna da, bazkaldu, idazleagaz, eta gero bazkaloste luzea egiten dugu, hori zapatuz egiten dugu, ba gero denbora bueno, lasai ibiltzeko, aritzeko, beraren liburuaren eta beraren, bueno, beraren inguruan be bai, ez? Ze, bueno, ba, batzutan, liburu bat irakurten danean, ba, idazlearen motivazioak ezagutzea, eta horretanak eta aukera eukitzea beraga zuzenean hori komentateko, ba, bueno, oso politia izaten da, oso lasaldi politiak izaten dira. Bueno, eta nik antzerkiaren inguruan, bai pare bat kontu azpimarratuko neukez. Alde batetik, COVID-aren denboran, etxean egon ginean, udabarrixean, eskertu nahiko neuke egindaben alegina, ze benetan alegin haundia ineben, berari, tailerrari eusteko, eta bakotxa beran etxetik, ibili ziren, Jon Anderrek proposatzen zituzen ariketak eta jolasak eta jokuak, bakotxa beran etxetik egiten, ez da? Eta, bueno, ninaz testigo oso, ba, oso lan politxa, egin jabela, eta, bueno, ez da izan erreza, holan egitea, baina bueno, zorizunak emoteko moduan dagoz. Bai irakaslea eta bai txebe eurek ikasliek. Eta antzerki tailerrean hasi ginenetik eta ba, 10 urte be pasa dira, eta nik azpimarratuko nuke ez behor emaitza interesgarri bi dagozela. Ondinokan euren astapenetan dagoz, baina uste dut aurrera begira eta etorkizunean ba, bueno, ba, indiarra emango dutzela Bermion antzerkigintzari, euskeraz egiten den antzerkigintzari. Eta hori, bueno, ba, oso kontu ustut garrantzitsua dela gure ikuspegitik, ez? Alde batetik, bus elektrikue antzerki taldea bueno, ba, berrindartzeko prozesuan dago, aspaldi sortu zen, baina, bueno, hortxe egon da, eta orduen eindartzeko prozesu horretan dago, eta nik uste dut ikusiko dugu zela be euren lanaren emaitzak, aurten ezpada datorren urtean. Eta gero be bai, bueno, ba, bertan parte hartzen daben kide batek, ba, pailaso baten personajie be sortzen dabil, eta da, bueno, pasan urteko euskara egunean, beran aurkezpen egin gendun, da, bueno, beran lehenengoko agerraldi publikoa egin zan, eta orain badabil, bera be bai, beran gauzak egiten da, beren bidea egiten, motz pailasoa. Da, orduan, bueno, uste dut horrek azkenian direla
antzerki tailerren kumeak, eta azken batean antzerki tailer baten bitartez herri mailan bauxi bilatzen dugu, ezta? Ba antzerkizaletasuna daukan jendeari bide bat emotea eta eurek euren bidea egitea gero bakotxa beren aldetik, ezta? Eta bueno, ba oinarrizko prestakuntza bat emotea ba gure dabenari. Datorren astien bertan ja hasiko gara eta orduan baten batek izena emon gure badau, ba bazkenengoko unetan dau, hogeita bederatzean sarratuko dugu izenen boteko epea, eta 30ean bertan, ja, hasiko dira, hemen kulturretzien. Gela ondinokan ez daukagu erabakita, ze hori apurtxu bat, ba izenen moten daben jende kopuruaren araberako izango da, baina gela ondi xamarra izan behar dela aurre ikusten dugu. Ze, bueno, orain arte ja izenen moten daben jende kopurua, ba, politxe da. Hori,